Bueno, orduan, hemen azaldu behar duguna da, pixkat, zer ikasi behar dugun zikloa ikasterakoan. Orduan, bueno, lehenengo nun, hasiko gara ikusi dugun azaleko argazki horretan, ikusten zen pixkat hemen gaudela garaian, eraikin berrian. Hau da, eskolako kampusa dago Loramendi kalean, eta bertan dauzkagu goi mailako zikloko 3 titulu. Fabrikazio mekanikoko produkzioaren programazioa, diseinua eta mekatronika. Eta berriz gu gauden lekuan, 11 eraikina deitzen diogu, baina da garaiako MGPko eraikina, hor daukagu 2 goi mailako tituluak. Hau da, bueno, eskolan aintzarako pixkat fakultatera antolaketa, ez? Eta hemen daukagu informatika elektronikako goi mailako zikloak, graduak, masterrak eta bar. Orduan, zein da informatikako profila? Bueno, hemen dauzkazue 3 atal nagusi, ez? Titulu hau ikasten bada, guk landuko ditugula dia batez ere 3 profileko konpetentziak. Hau da, gure ikasleak gure titulua ikasten duenean, lortuko du lanbide bat ikastea. Kasu honetan, informatikako mantenketako teknikaria. Hau da, mantenu teknikaria informatikan. Eta hori lortzeko 3 mailako konpetentziak behar ditugu. Alde batetik, izan behar du call center edo zerbitzua ematen dagoen teknikari bat, hau da, informatikaren erabiltzaileak enpresa baten edo erakunde baten dauzkaten edozein beharrari aurre egin, hau da, konpondu, martxan jarri ordenagailu bat, zerbitzu bat, aplikazio bat, instalazio bat, sistema eragileak, trebatu behar da neurri baten alde batetik zerbitzu ematen eta beste alde batetik matxurak edo arazo horiei aurre egiten. Vale? Pixkat ikertu, aztertu zein izango den soluzio bena eta hori aldan azkarren erantzun egoki bat eman. Baina hor dago baita ere erabiltzailearekin hitz egin, komunikatu, ulertu bere arazoak eta horiei irtenbidea eman. Bestalde batetik, beste bigarren dimentsioa da teknikari bat mantenukoa, baina zentzu alde batetik zerbitzariak, sareak, sare gaur egun erakunde baten behar ditugun azpiegitura guzti hori, sareak bai segurtasun neurriak, horren inguruan behar diren ekintzak, ez? Diseinuak, instalazioak, horren guztiaren mantenketa eta kontrola. Eta 3. esparrua, edo 3. dimentsioa, ja zerikusi gehiago dauka zentzu horretan softwarearekin, eta nagusiki dauzkagu datu baseak edo aplikazio korporatiboen mantenu txikiak egiteko, ez? Hemen bat ikasiko dute edo trebatuko dira alde batetik web aplikazioetan, eta beste alde batetik datu basetan oinarritutako aplikazio korporatiboetan. Horiek dira 3 profil nagusiak eta horren konpetentzia landuko dira. Eta horretaz gain, gero daude zeharkako konpetentziak, ez? Esan dugu komunikazioa, ulertzea, azaltzea, baina era berean baita aktiboa izatea, zaintza hori egitea, ikerketa, bilaketa, erantzun egoki bat eman ahal izateko. Bai, hau da pixkat jarraitu nahi dugun profila. Horretaz gain, gero gure eguneroko lanetan, egiten ditugun proiektuetan, saiatzekera lantzen, era zeharkan, ikaslea taldean egin dezala lana, autonomoki ere bai, ez? Baina talde lana oso garrantzitsua da, lan banaketa, konfiantza, partekatze hori, komunikazioa elkarren artean, konpromisoa lan onarekiko, ardura, lanak zerbitzu on bat emateko eta lan borobila egiteko. Autoikastea dena ez dakite eta dena ez dute klasean ikasiko.
Klasean ikasiko dute, ikasten, jakiten nola begiratu behar den, estruktura bat, metodologia bat, hainbat elementu teknologikoak ere bai, baina beste gauza asko bere kabuz ikasi behar du, eta hortara erakutsi behar diogu. Orduan, lana egingo du erronkatan, eta bera disiplina hori eduki beharko du bere kabuz erresolbitzeko eta jakitzeko bilatzen soluzioak, eta frogatzeko eta jakiteko justifikatzen baita ere zein soluzioa guztien artean denona eta zergaitik, eta hori ondo azaltzen. Orduan, sortzailea baita ere, dena ez diogu emango, kasu horretan berak asmatu beharko ditu, eta auki behar du kapazitate hori, ilusio hori gauzak sortzeko, eta era berri baten egiteko, eta gero, sistematikoki egin beharko du lana, konstanteki. Hori klasean ikusiko du, ze ebaluazioa, jarrailako ebaluazioa izango du urte osoan, baina ikusiko du baita ere proiektuak aurrera eramango dituenean. Gero nola ez, zikloak bi maila ditu, lehenengo eta bigarren maila, eta hemen ikusten ditugu ikasgaiak. Ikasgaietan, ikusten duzuen bezala, batzuk jarraipena izango dute, bat eta bigarren mailan, eta beste batzuk, kurtso bakoitzan dagokiona. Hoen laguntza eskatiko diot Itziarri, berak azalpenak emateko ikasgaiarekiko. Itziar, nahizu? Bai, kaixo arrastion. Hemen ikusten dugunez, hemen dauzkagu modulo guztiak. Moduloak guretzat dira ikasgaiak. Eta, igual, paseu mesedez diapositiba. Azalduko dizuegu, nola edo zeintzuk diran, bale? Segurazki, hardware, ordenagailuak asko gustatzen zaizkigu, ezta? Baina ez bakarrik erabiltzea, baita zer daukan barruan edo nola moldatu, berritu ere bai, ezta? Hau ikusiko dugu adibidez hardwarean. Adibidez, ondatu bazaigu, zeozer modulo bat, edo komponente bat, edo beste elementu berri bat, gehitu nahi baditugu, jakiteko nola egiten den. Baina ez bakarrik hori egiteko. Hardwarea hori edo komponenteak ikasi eta gero, bebai, nola erabili ordenagailu hori ikasi behar dugu. Eta horretarako, sistema eragileak dauzkagu edo landuko ditugu. Lehenengo mailan da oinarria, eta azkenien da sistema eragileak ezartzea, eta ezagutzen ditugu adibidez, Windows 10 edo Windows 7, Windows serverrak zeintzuk dira, zertarako dira batzuek zerbitzariak eta beste batzuek dira ordenagailu normalak, ezta? Baita Debian bebai zer da, Linuxa, hau da, sistema eragil guztiak. Eta gero, bigarren mailan, sistema eragile horiek, aurreratua ikasten ditugu, bale? Baina, klaro, munduan edo gure enpresan ez daukagu bakarrik ordenagailu bat, ez da, bera bakarrik, orduan ikasi behar ditugu, nola batu hori guztiak. Eta horretarako, hemen ikusten dugunez, badauzkagu, bai lan, bai guanak, bale? Horiek dira sareak, azkenien dira ordenagailu guztiak batu, bale? Orduan, horretarako daukagu modulo bat, sareak, eta han ikusten ditugu nola landu hau guztiak, bale? Baina, klaro, sarean edo enpresan ez bakarri daukagu ordenagailuak baita zerbitzariak. Zerbitzari horiek zertarako diran? Paseu, mesedez, Osane. Bai. Zerbitzariak hor barruan dauzkate zerbitzuak, bale? Eta zerbitzu bat izan alda web zerbitzaria. Eta horretarako, lehenengo mailan, badauzkagu nola egin webgune hori, nola garatu, nola egin, nola sortu. Eta horretarako, lehenengo mailan daukagu marka lengoaiak. Eta bigarren kurtsoan, zerbitzu hori nola parkatu emoteko, lantzen dugu. Eta izango da web garapenak.
Baina, klaro, zerbitzari horretan, honetaz gain, daukagu enpresako informazio guztia. Eta horretarako, non gordeko dugu informazio hori, badatu base batean. Eta orduan, lehenengo mailan, badatu baseak kudeaketa daukagu, jakiteko nola egiten dan, datu base hori, eta bigarren mailan baina daukagu nola kudeatzeko. Datu hori sortu genuena, nola kudeakatu. Eta bebai, zer daukagu, sarean, klaro, esan dudan bezalakoa, hor daukagu ordenagailuak, baita zerbitzariak eta hori dana. Baina, klaro, oso importantia da orain segurtasuna, emotea, Eta horretarako, bigarren mailan ikasten dugu segurtasuna. Nola emon segurtasuna sare horri. Eta beste modulo bat da FOL. FOL da lanerako prestakuntza eta orientabidea. Eta, zertarako dan, batzuetan edo gure bizitzan erabili ditugu kontzeptu asko. Adibidez, zer dan kontratu bat, zen motakoak dauden, zertarako da kurrikuluna, nola bilatu gure lana, baina, klaro, horretarako argitu behar ditugu kontzeptu horiek. Eta lehenengo mailan, FOL moduluan, kontzeptu horiek lantzen ditugu, eta beste kompetentzia transversalak, adibidez, komunikazioa, nola egiten dugun komunikazio hori. Eta gero bigarren mailan daukagu jarraipena, eta jarraipena da enpresa iniciativa emprendedora. Eta zertarako den hori, idea bat badaukagu adibidez gure buruan, eta ez dakigu nola martxan jarri, horretarako egiten ditugu adibidez plan de mercado, análisis de mercado, zer gehiago, parkatu, hemen daukat, plan de negocio, plan de marketing, plan económico-financiero, eta gero hori, ideia hori martxan jartzen dugu justo bigarren mailan. Eta hor daukagu, hor aurkezpenean agertzen dana, da justo aurten idea bat sortutakoa, gure ikaslek sortutakoa. Eta da, ikusten duzuenez hor, daukate Intercol proiektu bat, egin dute. Eta gero, bigarren mailan, justo bukaeran, otsailean gutxi gora bera, joaten dira, beste zentru batzuekin, joaten dira feria batera, eta Daikas enpresa. Eta horre erakusten ditugu, landu ditugun proiektu guztiak. Hemen adibidez, ikasle talde honek, ikusten duzuena dauka komponente softwarea, hardwarea, gero egin dute aurkezpenak, marketingeko diptikoak, eta prototipo bat. Prototipo Intercol hau da pixkat portalera etortzen bazaigu norbait, zuk mobiletik, mobila kontrolatuz, ateak irekitzen dira. Eta orduan prototipoa, atea bakarri zabaltzen zen, eta gauza polita egin dute. Eta gero, inglesa, ezta? Bai da. Inglesa bigarren mailan ematen da, eta helburua da soltatzea hizkuntzan. Hizkuntzan 2 urtetan garrantzitsua ematen diogu eta saiatzen gera proiektuak, egiten ditugun ekintzak, aurkezpenak eta dena, pixkat, bai euskeraz, bai gazteleraz, eta bai inglesa pixkatxo bat baita landu dezaten. Hau da beste ikuspegi bat. Ikuspegia da hemen lehenengoko mailan adibidez ikusten dituzue ikasgaia, moduluak, eta moduloak dute ordu kopuru zehatz baten eman behar da. Orduan, hau jartzen dugu pixka zuek ikusteko, ikasgai bat edo modulo bat baloratzeko, ebaluatzeko, kalifikatzeko, asistentzia izan behar du 80% edo gehiago. Hortik baino gehiago bada ez da kalifikatzen. Orduan, hori jakin behar da. Eta gero bestetik, kurtsoa pasatzeko,
gainditzeko, kurtsoa lehenengoko maila gainditzeko adibidez, 300 ordu gainditu gabe bakarrik gelditu daitezke. Orduan ikusten badezue, horrek esan nahi du, 300 ordu, adibidez, ezin dugu hitz egin 2 modulo ero 3 modulo. Osea, adibidez, 2 modulo hardware eta fall, ez da iristen 300era, orduan pasatu ahalko luke ikasgai horiekin. Baina, en cambio, sistema eragilea ja bera bakarrik 274 ordu nola diren, ustekotan hori bakarrik utzi beharko luke. Bai? Ulertzen da pixka bat ideia. Bueno, hori daukagu lehenengoko mailan, eta gero bigarren mailan ere ikasgai guztiak daukate ordu kopuru zehatz bat. Bai? Orduan, bueno, hau da pixka bat ideia. Orduan, praktikak egiteko, bukaeran egiten diren praktika horiek egiteko lehenengo eta bigarren mailako ikasgai guztiak gainditu behar dira. Bale? Bueno, orduan, gero jarraitzen badugu. Gu orain lehenengoko mailan gaude eta orain bukatzen da ikasturtea eta norbaiti zerbait ez gainditua gelditzen bazaio dauka bigarren aukera, bigarren errekuperazioak, bigarren konbokatoria bat ekainan izaten diala normalean. Bigarren mailan ere bai. Hemen agertzen dena da pixkat hori errekuperazioak egiteko aukera dagoela ekainan, gero guztira ziklo osoa gaindituta ukitzeko 4 urtez egon daitekela, espero ezagun ezetz. Eta, bueno, gero hemen zuek jakiteko, batipat, gurasoak eta ikasleak uste garrantzitsua dela. Hau da, pixkat, moduloa aurrera junda, ikasturtea aurrera junda, baina ikusten badu ikasleak, hau ez da nire tokia edo ez nago gustora, hor berak baja horren berri eman behar duela, eta hortik aurrera, normalean ez zaiola kuota pasatzen. Vale. Bueno, goaz ikustera ikasketaren beste ezaugarri batzuk. Nola ikasiko dut? Bai, hemen gaude irakasleok. Bueno, Itziar eta ni ezagutu gaituzue, baina gero daude beste irakasle batzuk. Bizkaitarra, Durangokoa, Carlos, Miguel Eibartarra, Iban Bergarakoa, Javi Oñatikoa, Mikel Zornotza, Gaiz Karrasate eta Feliz Markinarrak. Hemen gaude 2 urtetako irakasleak. Eta hemen dago pixkat gure metodologia. Gu daukagu ikasketak aurrera eramaten dugu metodologia bat eta zin oinarrituta. Hau da, proiektuetan oinarrituta, erronkatan oinarrituta. Erronka horiek momentu baten izan daizke individualak, baina gero beti saiatzen gera erronka taldean eta handiak izaten. Bai? Erronka horiek daramate metodologia bat eta saiatuko naiz azaltzen pixka bat adibideekin. Hau da adibide bat, hola ez duzue detaile guztia ikusiko, baina bai ikusten duzu argazkian 2 ikasleren artean egindako guztia. Hau da, azken bigarren urteko erronka bat eta 2 aste osoz egon ziren erronka hau egiten. Erronka honetan jartzen zaie adibide bat, beraiek ze enpresa mota diren, ze ezaugarria bete behar duten, kasu honetan zen enpresa bat distribuituta geografikoki, sare bat behar zutela, sarea segurtasun neurriakin diseinatu behar zuten eta segurtasun neurri horiek ezarri, zentralita bat auki batzun enpresa honek, gero informazio sistemeko soporte guztia diseinatu zuten, orduan inzidentzia kudeatzeko prozedura eta baliabideak sortu behar zituzten, kasu honetan datu base baten. Eta hemen ikusten duzuena da, adibidez, hemen ikusiko duzue sarea nola diseinatu zuten. Zer segurtasun neurriak ezarri zituzten. Bestaldetik, taldean nola kudeatu ziren. Hau da, 2 asteko lana diseinatu behar dute planifikazio bat egin eta kontrol bat eraman zer ondo dijoan, zer gaizkin, atzeratuta daude. Orduan, bien artean, 2 astez
hau guztia garatu, ez? Hemen ikusten dugu datu basea, ze kontsultak sortu zituzten eta erabili zituzten aplikazioak euskarrirako, zentralita eta guztia. Orduan, saiatzen gara proiektu errealak simulatzen eta beraiek atenditu behar dute, eman behar dute zerbitzua bere osotasunean. Eta saldu behar dute beraiek hartzen dituzten erabaki guztien zergaitiak. Hau da adibide bat, pixkat erronka nola planteatzen den. Gero, hemen ikusi behar ditugu baliabideak. Ikasturtea hasten den momentuan, portatil bat ematen diogu, lehenengoko egunean. Hemen agertzen den portatila, 2 urtez, beraien portatila izango da. Portatil, egokia da, beharko duten guztia garatzeko. Bai, portatila 2 urtez, beraiena izango da. Eta 2 urteak amaitzen direnean, denbora bat emango zaie, eta gero portatila entregatu beharko dute, zen normalean, renting sistema baten bitartez kudeatzen dugu. Horrek izan nahi du, edozein momentutan arazoren bat badauka portatilarekin, berehala, nahiko azkar, ero aldatu egite zaio, ero informazio sistemetik zerbitzu emango diote eta atendituko dute bere arazoa. Orduan, portatila etxera eramango duten, noizki, oporretan edo behar dutenean, beraien lan tresna bilakatuko da. Gero, horretaz gain, pena daukagu, ez eramatia eskolara eta ikusi ditzazuen dauzkagun instalazioak eta baliabideak, baina, hemen dauzkazue argazki batzuk, momentu desberdinetan lanean daudenean. Ikusi dezakegu, hemen eskerrean, adibidez, hau da hardwareko laborategia, hemen trasto guztia dauzkate mahai gainean, eta hemen dago irakaslea, ikasleakin gauza batzuk ziurtatzen. Gero hemen dauzkagu, hau da baita, beste hemen daukagu beste ikasle talde bat, erreparazioak egiten. Adibidez, erronka bat, hasierako erronka handienetarikoa izaten da erronka bat, non beraiek egiten dute informazio sistemeko departamentu baten lana, izaten dira call centerreko langileak, eta emate zaizkie bapatian 10 arazo erreparatzeko, eta beraiek gai izan behar dira, guztiak aztertu, ikertu, soluzio bat eman, eta gero hauek dokumentatu, pixkat ikusteko teknikarian nola funtzionatzen duten. Aurreneko aldiz erresolbitu bat dute arazo bat ikertu ondoren, dokumentatzen dute, hola, bigarren aldiz arazoekin agertatzen bada, auki dezaten dokumentatuta. Orduan egiten dituzte bideo txikiak, argazkiak ateratzen dituzte, eta ondo uzten dute dokumentatuta eta eskura eragokian. Eta 3. irudian ikusten dugu, hau beste gela bat da, hau izan leike gela bat non individualki ari diren lanean, eta, da gela, arrunt bat nola egongo zen, kainoia, gela txukuna, lan egiteko. Gero horretaz gain dauzkagu sare laborategiak, hemen daukagu, behian laborategi bat ordenagailu finkoakin, simulatzeko, adibidez, enpresa bakar bat, langile askorekin, edo baita egin dezakegu simulatu, adibidez, mail erro bat, enpresa bat dela, edo, eszenategi desberdinak imaginatu ditzazkegu. Hor daukagu beste gela bat, antzerakoa, eta hemen daukagu ikasleak aurkezten beraien lana, bai ikasle eta irakaslei. Momentu desberdinetakoa. Gero hemen daukagu beste baliabide oso garrantzitsua, da plataforma bat daukagu, non ikasleak daukate eskura une oro, edozein momentutan, modulo guztietako
apunteak, ariketak, baliabideak, bai? Moodle deitzen diogu, da Moodle plataforma, software askeko plataforma, eta hor danak bai ingenieritzan, bai masterran, denok egiten dugu lana plataforma honekin, eta baita ziklotan ere bai. Eta egia esan da, ezinbestekoa da beti, baina ezinbestekoa egin zaigu egun hauetan, adibidez hemen daukagu argazki bat non ikasleak online bakoitza bere etxeko laborategian lanean ikasgai baten, hemen argazki bat atera dugu zuek ikusteko, batez ere gauza garrantzitsu bat agian, ez? Ez dugu egunik galdu, lehenengoko egunetik dena online egin behar izan dugu lan, baina mantendu ditugu gure betiko ordutegiak eta gure betiko sistematika. Gauza batzuk, praktikotasun puntu batzuk agian, beste era batera egingo genuke presentzialki izan da, baina gure erronkak, praktikak dena egokitu ditugu online izateko. Eta, hemen itzia hartzu nahi baduzu zerbait gehitu. Hori izateko, eskolan ordutegi bat daukagunez, klaseak beti ematen ditugu, eta, egunero, sortziak larden gutxiagotan, konektatzen gara guztiok, eta orduko klasea ematen dugu. Eta, ikusten dugunez, horretako, pantalla partekatzen dugu, eta, batzuetan, Moodleen daukagun aurkezpena ikusten dugu, denok artien, eta saltzen dugu, eta hori dana, eta, beste kasu batzuetan, praktikak egiten ditugu. Eta, norbaitek zalantzak edo arazo bat badauka, partekatzen dugu bere pantalla, eta edo irakasleak baita ikasleek bebai, konpontzen edo ebazten dugu hori, arazo hori. Bai, eta, bai. Bai, ez esaten nun, gelatan askotan, beti zaude gertu eta gertutasun horrek ematen du batez ere aukera ikasleak gertutik ikusteko baita ze gertatzen zaion, umore honez datorren, gaur hobeto dago, gaur alaiago, gaur posago. Batzutan onlinean ematen du, hori ezinezkoa dela, baina nik uste dut lortu dugula gertutasun hori mantentzea, eta bestela ere, askotan ere bai egin ditzazkegu bilerak, hori taldekoak, banakakoak, orain adibidez erronkan daude, eta erronkan ja daude banatuta 4 eta 5 pertsonako taldetan, eta daukagu aukera baita jarraipena, tutoritza, eta berdin, sistematikoki egon dira elkartzen eta sistematikoki mantentzen dugu komunikazioa. Eta bihar, kurioso, baina aste honetan ireki zaigu aukera presentzialtasuna egiteko, eta aste honetan berriz elkar ikusiko dugu, ez? Batzuk etorriko dira hemen bezala, bizar berriakin, ile luzeekin, eta baina, denak elkartuko gara. Jarraituko dut aurkezpenean hemen, ze gauza gehiago egiten ditugu? Bizitak egiten ditugu enpresetara. Saiatzen gara gutxienez urtero 2 egiten. Bi bizita horiek garrantzitsuak dira, ikusteko gertutik enpresan beraien errealitatea. Konkretuki, bizita bat eroskiko informatika nahiko konplexua da, eta han ikusten ditugu CPD-a eta oso azalpen egokiak ematen dizkigute. Eta gero Fagor Arrasaten ere, alde batetik, beko hau 2 argazkiak dira Fagor Arrasaten, dira ikusteko azalpenak, ze segurtasun neurriak eta ze beharrak dituzten beraiek enpresa bezala, jake internazionalki dauden, eta pixkat sede bakoitzak behar dituenak, eta gero fisikoki ikusi genituen baita azpiegiturak.
presentzialtasuna aldan neurrian. Bestela ere, hitzaldiak antolatzen ditugu. Enpresako arloan egoten dira hainbat hitzaldi, lau bat pertsonako arduradunak, teknikariak, sindikatuko jendea, pixkat gero ikasle ohiak, beraien esperientzia lan merkatuan, lana bilatzerako orduan, eta pixkat hoien esperientziak entzuteko. Bai? Eta iritsi naiz praktiken atalera. Bai, lehenengo esan behar dut, hona etorri baino lehen, 2 urtez saiatzen gera dena oso praktikoa egiten. Ariketa asko egiten ditugu. Individualak, taldekoak, eta gero ja erronkaia da, pixkat, proiektu potoloa. Non klaseak eten egiten ditugu eta proiektuan murgiltzen dira. Bai? Baina gero dago praktikak enpresan, eta noiz egiten ditugu. Orduan daude 3 motako praktikak. Lehenengoko maila bukatzen danean, dago aukera dualian sartzeko. Da duala da ikasketak eta lana edo praktikak biak uztartzea, urtebetez. Oantxe esango du detaile gehiago. Gero, FDTA dala bukaeran beti martxotik aurrera 3 hilabete egoten dira praktikak FCT-ak. Eta gero dago Erasmus Plus dala atzerrira juteko aukera. Dala neurri baten FCT-ak, baina atzerriko enpresa batian. Orduan, emango izuet adibide bat detaileakin. Duala izaten da urtebeteko lana, enpresa baten hemen dauzkazue 4 testigantza, Giro Grifols enpresan, Arizmendi, dauzkagu hainbat enpresa, eta hor saiatzen gara neurri baten ikasleari eroso gelditzen praktika hori, ez? Claro, egunero jun behar badu, enpresa egon behar du, eskolatik gertu edo etxetik gertu. Bai, oinatikoa dana, saiatzen oinatiruntz gerturatzen. Durangokoa dana, Durangoruntz gerturatzen, edo Azpeiti, edo, saiatzen gera, saiatu halko gara. Hemen duala esan nahi du. Ekainan, klasea ez dagoen bitartean, hemen daukat egutegi bat eta gero bueltatzen. Azten da ekainan. Klasea ez dagoen bitartean, ze ekainan ja amaitu dira klaseak, berdez, 8 ordutara ekaina, uztaila, abuztuko egun batzuk agian, iraila klaseak hasi arte, 2. mailako klaseak hasi arte, 8 ordutara. Gero hasten da 2. maila. 2. maila hasten bada irailan, ja klasera etorri behar da 5 ordu goizetan. Orduan, lanean bakarrik egin ditzazke 3 ordu. 3 ordu, iraila, urria, azaroa, abendua, urtarrila, otsailera arte. Eta gero, ja hemen bukatzen du azken proiektua, eta ja dator FCT garaia. FCT garaia dira hemen, martxotik ekainera, martxotik 3 hilabete, 3 hilabete martxoa, apirila eta maiatza, praktikak. Dualean, esan nahi du, ja libre dagoela, eta hasiko da 8 ordutara. Orduan, segun noiz hasten da ekainan, bukatuko du ekainan izan behar du urte bat justo, bale? Zergaitik agertzen du egutegi hau? Ze egutegi hau egin behar da pertsonalizatua, enpresara, ikaslera eta pixkat lan merkatuaren egoerara. Eta hemendik aterako da lan ordu kopuru bat. Kopuru horren arabera etorriko da ikasleak kobratuko duen soldata. Izango dela proportzionala sartutako orduetara. Baina ideia bat egiteko urte osoa lana egingo balu, ikasleak irabazi dezake 7.000, 8.000 euro inguru. Gertatzen dena da, segun noiz hasten dan, edo segun zenbat ordu sartzen dituen, hortik proporzionalki gutxitzen dijoala kantitate hori. Baina dala kopuru
polit bat. Eta hemen hori agertu zaizu, ez? Pixkat duala izan leikela kontratua edo beka, hori da pixkat enpresaren erabakia, baina, bueno, kobratze aldetik antzerakoa estipulatuta daukagu. Diferentzia nabarmenena da kontratua egiten badiotela, hori kontatzen duela jubilaziorako eta parua edo langabeziarako. Eta, en cambio, beka jubilaziorako bai, baina langabezia ez. Vale? Bueno, eta hori. Eta, bueno, hau gutxi gora bera, duala. Gero, dualak, gero FCT-ak nun egiten ditugu, gu daukagu enpresa sarea. Enpresa, hemen daukagu adibide batzu, lehen esan dutena, ikasle bat, hemen adibidez ez da agertzen, ez? Baina aurten Azpeitiko mutil bat daukagu. Azpeitiko kontatutara joan barko genuke, saiatzeko, Azpeiti ondoan zerbait bilatzen, bai? Printzipio saiatzen gera horrela egiten. Egia esan da, claro, oin datorkigun garaia, enpresak egia esan da egoera larrian daude batzuk eta ikusiko dugu aber zer gertatzen den. Ezin bada ekainan hasi, duala dago aukera uztaila eta iraian ere dago aukera. Orduan ez dugu esperantza galtzen, duala egiteko aukera izango da honik. Eta gero dago Erasmusa esan dugu 3 hilabete horiek. Erasmusak ere beka batzute, atzerrira juteko, eta izaten da FCT garaian. Horre, egutegian nola jarri dugu hemen, martxoa, apirila, maiatza, justo 3 hilabete horietan da atzerrira juteko aukera. Eta, bueno, normalean eskolak beka mugatuak egiten ditu, baina oraingoz behintzat gure espezialidadian nahi izan dutena jun izan dira. Eta hemen dauzkagu 3 adibide, Txekian olatzek adibidez, testeo softwarea egiten zuen enpresa baten testeo lanak egiten aritu zen, eta gaur jarraitzen du Pragatik bidaltzen diote lana egiteko. Osea, jarraitzen du harremanetan beraiekin. Beñat Maltan egon zan denda, informatikako denda sare bat zegoen, eta berak egitezun webguneak kudeatu eta, garapen berriak ere egitzitun. Eta Ibairen kasuan egon zan Irlandan, eta egintzun lana enpresa baten internazionalizatuta zegoela, baina Irlandatik egiten zuten lana, eta egitezun Internet de las Cosas, edo horrain bat azpiegiturak egokitzen, eta oso gai. Hemen esan dugu, epeak, martxotik ekainera, eta hemen, nola esan dizuet, beka mugatuak egoten diren, normalian eskaera gehiago badago gure eskaintza baino, egiten duguna da, kontutan hartu alde batetik espedientea, notak, bere ingles maila, eta hori, eta aukerak. Bale? Bueno, ondo goaz, jarraitzen diazue. Ja bukatzen gaude, oain pixka kontatuko dizuegu beste zerbitzu batzuk, urrats bat da, izango litzateke norbaitek ekintzailetasuna enprendizaia edo norbaitek baldin badauka gogo hori enpresak sortzeko edo bultzatzeko, baita dago zerbitzu bat, pixkat atzio bezala, ez ekonomikoa, baina bai laguntzeko mugitzen bere ideia enpresa bezala. Bai, orduan, dago laguntza bat alde horretatik, eta dago aukera inkluso bere ideia garatu eta bere ideia aurkezteko hainbat foro eta espazioetan, sokatan eta bar. Gero, bestalde batetik, joasan urtean ebili ginen lanean, eta aurten eman digute berria, pixkat Europa, ETL-ekin egiten dugu lana, ETL da publikoak ez diren goi mailako zikloko
zentroen elkartea, eta elkarte horretatik, pixkat bururatu zitzaigun, ez bakarrik mobilidadia, ez bakarrik atzerrira jun praktikak egitera baizik, eta zergaitik ez erronkak eta proiektuak burutu Europako beste zentro batzuekin. Orduan, onartu digute proiektu hau, orduan, segurazki, aukera izango dugu, datozen urteotan, ekintzak egiteko, ez bakarrik gure eskolako beste espezialidadeko taldeekin, baizik eta atzerriko zentroarekin. Ikusiko dugu zertan gauzatzen da kolaborazio hori, ez? Bueno, eta gero, bukatzen badugu eta bukatzen dugunean zer? Bueno, hemen ikusten duzue gure aurtengo lan taldea, iritsi zirenean, bai? Hau da lehengoko mailako taldea. Bihar eta etzi, ikasturtea aste honetan bukatuko dutela. Pixkat, zikloa amaitzen dugunean, nik kontatuko dizuet zer ikusten dugu, ez? Jendea zer egiten duen, beitu. Gu gaude hemen, gu gaude goi mailako bizikleta zikloan, bai? Etorri gara edo gatoz batxilergotik edo erdi mailako ziklo batetik, bai? Norbait etorri daiteke baita lan eskarmentuakin edo beste esperientzatekin, baina hemen gaude, goi mailako zikloan. Orduan, guk ikusten duguna da, gure ikasleak behin ziklo bat eginda, olako ibilbide desberdinak dauzkatela eskura, bai? Batzui, behin zikloa eginda, ja lanbide badaukate. Orduan, posible izango litzateke lan merkatura jun. Baina egia esan, gure esperientzia da, goi mailako zikloarekin bakarrik, juten da hori, adina daukana, eta lan merkatutik datorrena, edo beste gradu bat egin duena, eta etorri dana ona komplemento baldortzera. Bai? Hori ja dijoa zuzenean lan merkatura. Baina orokorrean, bide hau batxilergoa edo erdi mailakotik datozenak, egiten dute. Ehuneko gutxi bat, 10 bat edo inguru animatzen da gradua ikastera. Indarrak hartzen ditu, konfiantza, eta egiten du informatikako gradua gehienetan. Bai? Eta gero behin gradua eginda, batzuk badauzkagu masterra eta dena egin dutena. Bai? Eta beste batzuk behin gradua eginda, lan merkatura. Baina oso arrunta izaten da baita ere, beste bigarren goi mailako ziklo bat egitea. Ze informatikan badaude beste espezialidade batzuk oso ondo komplementatzen direla. Bai? Orduan, alde batetik daukagu horiek, eta horiek lan merkatura dijoazte, eta gero daukagu beste gauza, eta azken urteotan nahiko arrakasta izaten ari dana, dala goi mailako zikloa ikasi ondoren egiten dute espezializazio bat. Espezializazioa da postziklo bat bezala, hau da urtebeteko beste komplementu bat bezala. Eta espezializazio hori egiten dute desde luego asko zibersegurtasunan, asko gustatzen zaie segurtasun informatikoa. Eta egia esan da hori ere saiatzen gara asko lantzen bigarren urtean precisamente ikusita tendentzia ero interes hori. Eta gero, behin postzikloa ikasita, daukate aukera master bat egiteko, ez unibertsitateko masterra baizik, eta master propioa ero master profesionala deitzen dana, baita zibersegurtasunean. Orduan, ikusten duzuen bezala, ibilbide posibilidade desberdinak daude, eta da pixkat konfiantza emateko, goi mailako zikloan batez ere ikusiko duzue lanbidea gustatzen zaizuen ala ez, eta ia jarraitu nahi duzuen trebatzen, guk pixkat ja egiten jarraipena gure ikasleei, eta esate dizuet. 10% gutxi gora bera gradua egiten du, 100, bastakit, gainontzeko jendetikan erdia ere gelditzen da bigarren mailako ziklo bat, eta besteok espezializazioa. Naiz eta azken urtekoak gehiago bideratu dira hemendik, espezializaziotikan.
Bale? Gero komentatuko dugu nahi baduzue. Bueno, gero gauzak, ikasturtea, hau da pixkat egutegia gu iraian hasten gera eta normalean aste honetan bukatzen dugu, ikasturtea normalean, maiatzan, baina gero gelditzen zaigu ekaina errekuperazioetarako eta guztia, lehengoko mailan, bale? Bueno, hori eta bigarren mailakoak, barkatu, otsailean bukatzen dira klaseak, egiten da 2 asteko edo proiektu luze bat, eta gero ja praktikak. Eta ikasturtea berdin-berdin bukatzen da maiatza bukaeran, eta ekainak aprobetxatzen ditugu errekuperazioak egiteko. Vale? Eta gero ja ebaluazioa eta titulua. Bueno, gauza bat, daukazue, jarriko naiz hemen nahi bauzue, hemen jarri zuet, hau da eskolako webgunea. Begiratzen baduzu hemen ikasketak eta hemen goi mailako zikloak, zoazte ikustera gu daukagun eskaintza ziklotan. Eta hemen sareko informatikan sartzen bazarete, ikusi dezakezu informazioa euskeraz eta gazteleraz. Vale? Eta daukazu hemen informazio guztia tituluarena. Daukazue bai ikasketa eredua, praktikak enpresan, atzerrian, duala, ona sartzen bazarete, daukagu webgunean testigantza pila bat, orduan kuriosidadia badaukazue eta agian horrek ematen dizkizue ideiak, zelan egin dute hemen Gasteizen, ez? Ikasle bat Gasteizekoa zen, Gasteizeko enpresan zelanak egin ditu. Edo LKSen ze egin du eskoitzako mutilo honek, edo abar eta abar, hemen daukazue testigantza pila bat, bale? Eta horretaz gain, daukazue baita ere bloga. Orduan, blogean daukazue ziklo guztitako informazioa, baina hemen begiratzen baduzue informatika edo azir begiratzen baduzue, zuzenean dauzkazue informatikako notizi guztiak, bai? Hau da, begiratu dezakezue batzuk ze erronkak egin diren, ze proiektua, ze ikasketan, dauzkagu testigantzak ikasle hoienak, bai? Ze proiektuak egin diren, ze enpresak etorri diren, ze bizitak, eta baita egin dezakezue zerbait konkretua nahi dezuela, ze dualak, idazten duzue informatika duel, eta dauzkazue hor, dual testigantza guztiak. Orduan, animatzen zaituztet, ez bakarrik, webgunean eta blogean hemen agertzen den bezala, sartzea eta informazio guztia ikustea eta ondo begiratzea, ez? Esperientzia, hemen bezala, ez? Esperientzia desberdina, ze proiektua, izan da neska bat egintzula webgune bat, aukeratuzun egitea, omen zan oso fan Xabi Prietorena, bere garaian, oain dela 2 urte, eta egin du webgunea Xabi Prietoreni dedikatua, eta egin zion merchandising-a eta guztia webgunea, kriston informazio pila bat, eta hor nunbait, enteratu zen, eta elkar ezagutu ziren eta elkar trukatu ziren opariak. Zerbitzuak, kirol zerbitzua dago eskola. Atlonek ematen digu eskola politeknikoan kirol zerbitzua, orduan urtean zehar hainbat ekintza antolatzen dituzte, ikastaroak, eta baita irteerak. Eskiatzera, piraguan ibiltzera, surf ikasteko, eskalatzeko, dantza, euskal dantza eta guztiak. Orduan oso ondo egotea. Gero horretaz gain dago biteri ikastetxen guztia, nahi dutenentzat, edo beharra daukatenentzat. Eta, liburutegia, liburutegia da espazio handi bat, ez da bakarrik espazioa lana egiteko, lasai egoteko, han daukate baita baliabideak, ez bakarrik liburua, DVD-ak, baita daukate kamarak grabatzeko nahi badute, DVD-ak kopiatzeko edo beste baliabidean dauzkate eskure. Gero, inskripzioak, oraindik ez daukagu data zehatza,
Baina uste dugu ekainak 1-19 inguruanero egongo dela izena emateko ja ofizialki. Alatare, jakin, zuen datuak dauzkagu eta enteratzen gara momentuan, bidaliko dizuegu mezutxo bat, esanez, bueno, irekitzen da ekainak 1, ero irekitzen da ekainak 4, ero tokatzen denean. Vale? Eta gero matrikula izaten da aurrera. Hemen inskripzioari lotuta oso garrantzitsua izaten da, adibidez, ez dakit, ni daukat argi-gargi ikasi behar detela informatika eta nahi detela eskolan. Adibidez, ze imaginazioa. Baina, inskripzioa ematerakoan edo izena ematerakoan, komenigarria izaten da aukera guztiak betetzea. Hau da, lehentasuna ematen badiozue informatika hasir ikasteari, apuntatzea agian hemen eta beste nonbaiten. Edo lehentasuna ematen badiot eskolan ikasteari eta zalantzan nago informatika, robotika edo zalantzan nago total, izena ematea guztiei. Ze gero, gero gertatu daiteke, por lo que sea, zenbakiak, gelak, kopuru konkretu batera iristen garela eta ez zaigu komeni kanpoan gelditzea. Vale? Bueno, gero beste gauza bat. Eskola, aspaldidanik, ja urteak dira, Bekabide programa martxan jarri zuela. Bekabide programa da programa pertsonalizatu bat, eta helburua da inorrez gelditzea ikasketak egin gabe diru kontuagatik, diru sarreragaitik, bai? Orduan, norbaitek arazo hori badauka, normalean Bekabide programaren bitartez egite zaio plan pertsonalizatu bat. Plan pertsonalizatu bat esan nahi du, normalean egiten dena da matrikulak ero lehengoko gastuak ekiditu, ez egin ordainketa horrek eta utzi atzeragorako aukerak dagoenean ordaintzeko. Egiten da, esate dizuet, plan pertsonalizatua. Lehen, eskatzen zen IRPF-a eta IRPF-a zen nola esateko justifikantea Bekabideen sartzeko. Oin egia esan da COVID egoera hau sortu zenetik, Bekabide programa asko handitu da eta diru gehiago egongo da. Orduan kasu honetan ez da IRPF-a bakarrik esango, nahikoa da azaltzea ero adieraztea momentua ez dela ona ero ez dela egokia. Orduan aukera egon daiteke programa honetan. Eta, nik uste dut, orain momentua izango zen, atenditzeko zalantzei, hor txatian esan duzuen galderei, edo ez baduzu esan, orain uste dut daukagula momentua galderak dauzkazue guri pasatzeko eta aldugun neurrian erantzun zuegu. Aber, argi gelditu da dena edo zerbait keskaren bat baldin badukazue, esaiguzue. Hemen daukat galdera baina. Bai. Anderrek galdetzen du ze ordutegi daukan klasiak. Bai. Gure klaseak goizez egiten ditugu eta hasten gara 8 gutxi eta bukatzen dugu normalean ordu 2. Hori lehenengo dualean daudenak daukate aukera bigarren urtean ordu bat lehenago irtetzeko enpresara. 6 ordu ordez egingo zituzten 5 ordu. Zira lauden gutxitik ordu bat zara. Gero galderaren dauden, momentuz ez da inor animatzen.
zakit, adibidez bururatzen zait, agian kezkatuta zaudetela, eta datorren urtean zer, ez da? Datorren urtean, bueno, inork ez dakigu, egia esan da, incertidumbre garai baten gaude eta zehaztasunak ez daukagu. Baina, bueno, gu ja denbora daramagu datorren urtea baita prestatzen, pentsatzen, lantzen, eta, bueno, nahi dizuegu, bueno, lasaitu, zentzu horretan, eta ikasketak saiatzen ari gara eredu hibrido bat, diseinatzen. Aldan neurrian presentzialtasuna aprobetxatuko dugu, aldan guztia, baina zoritxarrez, segurazki hori esaten dute, hori sinistu beharko dugu, momentu batzuetan murriztu egin beharko da, presentzialitate hori, eta onlinean lan egin beharko dugu. Orduan, bueno, pizkat, neurriak hartzen ari garela, hori horrela izanik, ikasketak aldan eta hobetoen eramateko. Bai nahi duguna da, aurten gertatu izan zaigu, egoera hau iritsi zaigu martxoan eta denok ezagutzen ginen, taldea ondo ezagutzen gara, irakasleak ondo ezagutzen gaituzte, irakasleak ere bai. Orduan, ia datorren urtean, beti egiten dugu ikasturte hasieran, egun batzuk dedikatzen diogu, elkar ezagutzera, ez? Bakarrik lan teknikoan, baizik eta eremu pertsonalean ere bai, ez? Pixkat giro ona sortzeko taldean, eta hori ere saiatuko gera. Presentzialki bada, hobeto. Ezin bada ere, badaukagu, bueno, pentsatuta, ze ekintzak eta ze gauzak egin hori lortu ahal izateko. Jonek galdetzen du, sartzeko batxilergoko edo zikloko nota kontuan hartzen da? Bueno, batxilergotik, gure kasuan dauzkagu ikasleak etortzen direla, bai batxilergotik eta erdi mailako ziklotik, ez? Hor, pertsona, bueno, Jonek esaten duena da, 2 notak dauzkalako? Pensatzen de baietz. Printzipioz, berak aukeratzen du zein... Nik uste esaten du ez. Jonek esaten du ez daki zein den bere kasua. Osea, azkenean Eusko Jaurlaritzak edukitzen duena kontuan da aurreko ikasketak eta ikasleak biak balin baditu, aukeratzen du zerekin nahi duen. Hobena beti, bai. Hori da, zerekin nahi duen. Nota altuena daukana, bera balin badauka batxilergoa bakarrik eginda, kasu horretan, batxilergoa izango dute kontuan, hor daukan media. Heziketa ziklo bat balin badauka eginda, erdi mailakoa edo goi mailakoa, horreko media. Beste galdera bat nuen, Landerrek galdetzen du, duala eta Erasmusak kompatibleak dira? Beitu, orain dela, lehen esango nizuke ezetz, bai? Beti lehen esaten genuen, duala nahi baduzu, jakin, Erasmusa nahi baduzu, jakin duala aukeratuta, gero Erasmusa ezin duzula. Klaro, duala konprometitzen zaitu enpresara urte amaiera arte. Orduan, martxoa, apirila, ekaina, hilabete horretan, enpresan egin behar duala. Baina orain dela 2 urte, bururatu zitzaigun, gainera, ikaslea pixka planteatu zuen. Ikaslea zegoen enpresa baten, eta, berak esatezun, pena ematen ziola Erasmus ez jutia, eta han dualean gustora zegoen. Eta orduan, han bertan enpresan sortu zen galdera, aukiko zenukete aukera atzerrira juteko? Eta, Eusko Jaurlaritzari eskaera egin genunean, hasieran, harritu bezala egin zen, edo, berez lehen
etzan posible. Baina lortu genuen, orduan, oindala 2 urte ikaslea dualean zegoela, juntzan enpresa horren filialera atzerrira. Eta aurten ere ikasle jun izan dira. Bai? Daukagun zailtasuna informatikan adibidez, izango zen enpresak lortzea interesa izatea bere filialero, bere atalera. Orduan, ez da erresa, baina izan beharko zen hori, enpresa horri, jake komprometituta zauden enpresa horrekin, enpresa horri lotuta zaudenez, enpresak eskaintzen badizu aukera. Oraingoz, Oraingoz horrela da. Mila esker, jaten gula. Sake erantzuna hartuta, bai. Ez daude gehiago, ez daki beste norbaitek zehozen nahi duen galdetu. Bai, bueno, nik komentatuko nizueke hori, ikusi duzuen bezala grabatu eginda, ikusi dezakezue grabazio, ikusi dezakezue webgunean ere bai, informazio guztia, eta gero zalantzak sortzen zaizkizue, jakin errex daukazuela, mesutxo bat bidali eta deituko dizuegu telefono, nahi duzuen bezala. Edo beste mit bat egin dezakegu, edo. Vale. Orduan, eskertzait dut ikusten. Hemen. Oso ondo. Bueno, orduan, norbaitek galderaren bat, gara izaudete. Oso argi gelditu da dana, eta Vale, ba. Bueno, mila esker, ona etortzeagaitik, eta urrengora arte, edo zen gauza badakizue. Bueno, aio orduan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, agur. Gero arte.